ongi etorriak saio berri batera. Gaur, abenduak 27, bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Ainara Santakitena eta Su Ahultza izango ditugu. Brif Braf Bruf, haur ilustrazio eta literatur jaialdia aurkeztera datozenak. Eta beste alde batetik, Iker Mariezkurrena izango dugu, Berriozarreko alkatea, aurtengo aurrekontuen inguruan hitz egitera datorrena. Baina, elkarrizketekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1836an, Mexikok Espainiatik bereizi eta independentzia lortu zuen. Urte batzuk geroago, 1870ean, atentatua egin zioten Juan Prim generalari Madrilen. Tiro haien ondorioz hilko zen 3 egun geroago, abenduaren 30ean. Egun berean, baina 1934ean, Pertsiak Iran izena hartu zuen. Eta bukatzeko, 1972 urtean, Managuako hiria lurrikara batek suntsitu zuen eta 6.000 hildako izan ziren. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Hortzegunean mundua pintzatuta dago, baina hantxe gabiltza oinez. Mutiloako kultur etxean antzerkia. Mundua pitzatuta dago, baina hantxe gabiltza oinez antzelana eskainiko digute tanka eta in extremis antzerki taldeak. Ostiralean ni eta nitarrak, Zizur Nagusiko kulturetxean. Gure protagonistari gauza bera gertatzen zaio bizitzarekin, euskalduntasunarekin, helduaroarekin eta maitasunarekin. Saiatzen da ahalik eta ondoen eramaten arrakasta izaten, baina kostatu egiten zaio haien mekanika ulertzea, eta nolabait gauzak aldrebes egiten bukatzen du askotan. Ioldi Beristain aktoreak emakume gazte eta euskaldun baten dramak kontatu ditu, ni eta nitarrak antzezlanean. Umorea eta exagerazioa baliatu ditu eguneroko bizimonduaren gorditasuna erakusteko. Arratsaldeko 8etan sarrerak 2 eurotan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian PSNek Ibarrolari eta UPNri egotzi die zinegotzien sinalamendua eta jazarpena. Tomas Rodríguez Iruñeko zinegotzi sozialistak uko egin dio jabetza hartzeari, Espartzaren alderdiaren presio eta erasoengatik. Bere lekua Miguel Matellanesek hartuko du, baina ez du eragotziko Asiron alkate izatea. Eskuineko berrietan alde batetik krisiaren aurkako neurrien luzapen partziala onartu du gaur Sánchezek. Bestetik, epaitegi zibilek 52.000 erreklamazio zain dituzte Nafarroan. Argazki nagusian, 100 lagun Iruñeko udaletxearen aurrealdeari begira. Gaur errepikatuko den hitzordua. Argazki nagusian, 100 lagun Iruñeko udaletxearen aurrealdeari begira, gaur errepikatuko den hitzordua. Izenburuan Eguberrietako burguak, ikuskizun bideomusikal batek udaletxea argitzen du. Beheko berrietan batetik 22 urteko gazte bat atxilotu dute 19 urteko beste bati lepoan labankada bat emateagatik. Bestetik, Agoizko epaitegi batek ez du kereila onartu frankismoko esklaboen erruz. Bukatzeko, Nafarroako eskubaloiak arrakasta eta laudorioz beteriko 2023 edizioa itxi du. Diario de Navarrako titular nagusian gora egin dute Nafarroan borroketatik jarritako salaketek, eta 720tik gorakoak dira aurten. Foruzaingoaren ustez, 210 inguru larritzat har daitezke. Gabon gaueko ospakizunek 4 zauritu utzi dituzte arma txuriz. Argazki nagusian biztanleriak gora egin du Nafarroako 104 udalerrietan eta beste 98 udalerrietan behera, INEren datuen arabera. Titularrean, Nafarroa 671.756 biztanle. Migrazioaren ondorioz, Foru Erkidegoko azken errolda 7.629 haziko da.
Eskuineko berrietan alde batetik PSN-ek zentsura mozioa bozkatuko du Iruñean, zinegotzi bat gutxiagorekin. Sozialistak ez dira epeka iristen Tomas Rodriguezek Elmazaintzek lanpostu utxerako egindako ukoa betetzera. Bestetik, etxebizitza babestuaren prezioa 3,4 igoko da Nafarroan. Etxebizitza sailak eraikitzaile eta sustatzaileen iradokizunetarako bati erantzuten dio. Azkenik, osasuna, etxebizitza eta lanbide heziketa izango dira foru gobernuaren arau lehentasunak. Nafarroako gobernuak 79 lege, ekimen eta araudi izapidetzea aurreikusten ditu datorren urtean. Nafarroako gobernuak 79 lege, ekimen eta araudi izapidetzea aurreikusten du datorren urtean. Gara egunkariaren titular nagusian kalteberentzako etxegabetzeen debekua 2025 arte luzatzen da. Espainiako gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioa ezkutu soziala deritzona berriz ebaluatuko duen ministroen kontseiluaren bizperetan eginda. EH Bilduk lortu du Espainiako gobernuak neurri sozial eta ekonomikoen hurrengo dekretuan sartzea gutxienez 2025 arte pertsonak kalteberen desbideraketak debekatzea. Atzo eman zuen horren berri, ezkutu sozial osorako erabakigarria izango den ministroen kontseiluan. Izan ere, lehen onartutako klase popularrak arintzeko neurriak iraungiltzear daude eta horien jarraipena ez dago argi. Argazki nagusian, Beskoitzako udalak ikastolarekin zuen hitzarmena bertan behera utzi zuen Eguberrien atarian. Olentzeroren laguntzaz herriko etxearen aintzinean herritarrek ikatza utzi dute eta Astainari eta Bertze 13 ardiei itunaren aurka egin dute auzapezari eta hautetsiei zuzendurik. Argiki adierazi diete Beskoitzeko ikastola izanen dela 2014ean. Eskuineko berrian batetik Goizanen bozeramaileak kexu da Iruñeko mozioarekin. Espainiako Goizanen bozeramailea kexu agertu da Iruñeko zentsura mozioaren eta etaren biktima baten ospakizunaren inguruan, Carrero Blancori erreferentzia eginez. Bestetik, Senegal utzi lanera joateko eta Euskal Herriko kostaldean hil. Karamo Dong eta Mustafa Dong Ziburuko uretan desagertutako arrantzaleak ez ziren ahaibideak, baina gauza bat zuten komunean. Bere etxea utzi izana familiak mantendu ahal izateko. Beheko berrietan batetik infernua Gazan. Israelek suntsiketarako beste hilabete batzuk iragarri ditu Palestinako herriarentzat eta eskualde osoa seinalatu du. Bestetik, ekonomia arloan 60 lanpostu baino gehiago kendu ditu banku handiak aurten mundu osoan. Amaitzeko Imanol Intziartearen analisia. Biarritz Olimpik eta Noetako mini-estadioaren eraberritzeak ezankarik ez bururik. Berriaren berri nagusian gazteek otsailean eskatu ahalko dizkiote Jaurlaritzari emantzipatzeko laguntzak. Emantzipa programan eskariak egiteko epea otsailaren 20an hasiko da. Etxebizitza alokairuan edo erosia duten 25 eta 29 urte arteko gazteek eskatu ahalko dituzte. Hilean 300 euro jaso ahalko dituzte, gehienez ere 2 urtez. Jaurlaritzak 53 milioi jarri ditu programan. Argazki nagusian Beskoitzeko ikastolaren aldeko protesta atzo. Titularrean ikatza Beskoitzeko herriko etxearentzat. Beskoitzeko ikastolako gurasoek Olentzerok lagunduta ikatza utzi dute herriko etxean. Hautetsiek lurrik gabe utzi dituztelako. Beheko berrietan alde batetik hegoaldeko logopeda elkargoetan dauden 455 kideetatik 21 besterik ez dago zerbitzu publikoetan. Bestalde, Etiopiak ere bankarrota deklaratu du eta Afrikako 22 herrialde daude zorra ordaindu ezinik. Bukatzeko Goiko Berrian Azumuguruguzak IDK Eskotreneko entrenatzailea hurrengoa esan du. Koparako sailkatuta hurrengo helburua ligako kanporaketak dira. Euskal Herria Irratiko berri nagusian Iruñeko zinegotzien kontrako presio eta erasoak salatu ditu PSN-ek. Zentsura mozioaren aurreko egun hauetan PSN-eko zinegotzien kontrako kanpaina salatu dute sozialistek eskuinaren aldetik. Horren ondorioz, Tomas Rodriguezek uko egin dio zinegotzi kargua hartzeari eta Miguel Matellanesek ordezkatuko du. Goiko Berrian,
Lisa Alboren kontzertu bakoitza bidaia bat bezalakoa dela dio Carlos Osinagak. Bukatzeko, beheko berrian, bortzirietan bizi diren migratzaileen euskararekiko pertzepzioak eta jarrerak aztertuko dituzte. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Ainara Santa Kiteria eta Sua Olza gurekin izango ditugu. Brug izeneko haur literatur eta ilustrazio jaialdia aurkeztuko ditugutenak. Kaixo, ongi etorriak. Kaixo, ondo. Bueno, badakigu jaialdi hau Txantrean izango duela lekua, eta Gabonetan zehar ospatuko dela, baina konkretuki ze egunetan eta ze ordutegi izango du? Bai. Jaialdia hasiko da abenduaren 21ean, berez, irekia jende guztiari eta urtarrilaren 4 arte egongo gara. Modu labur batean, azaldu dezakezu pixka bat zein den festivalaren funtzionamendua edo zertan datza? Bai, zuk esan bezala da haur literatur eta ilustrazio jaialdi bat, hori ulertuta oso modu zabalean, ez bakarrik liburuan zentratua, baizik eta gehiago fantasian edo literaturak ematen digun mundu zabal horretan. Kontalariak elkartetik antolatzen dugu, bagara auzoko elkarte bat, eta ditugu helburu bezala, esan bezala, fantasia erdigunean jartzea, haurren parte hartzea sustatzea, eta gero komunitatearen, auzoaren implikazioa. Bale, eta zuri Sua zer da jaialditik gehien gustatzen zaizuna? Bereziki ere, ferian, lau unibertsoko unibertso bat, feria fantastikoa, parte hartzen dugu gehien ere aurrak, eta lanean eta horrela, gehien gustatzen zaidana hori. Lanean eta... Eta badago uneren bat zuretzat berezia dena jaialdian? Haien azkeneko egunean egiten dugu sarien banaketa, eta gustatzen zait noiz umeak irabazi dutenak nola hartzen dituzten sariak eta horrela. Nola sortu zen haurrentzako kultur jaialdi bat sortzearen ideia? Elkartu ginen, hori kulturan interesadun lagun batzuk, pandemia garaian, elkartu ginen justo kultur jarduerak ezin zirenean egin. Eta hasi ginen hor pentsatzen hori denak geneukan gogoak auzoan zerbait egiteko, kulturaren inguruan, eta gero horrela hizketan ikusi genuen ere amankomunean geneukan zerbait zela hori denak txikitan irakurri izan genula Jani Rodarik, eta gustatzen zitzaigula asko nola ulertzen duen berak aurren ikuspegia, nola besarkatzen duen eta nola balorean jartzen duen aurrek duten errealitatea ulertzeko modua, eta modu hori erabiltzen duen handi batean fantasia, ez bide, orduan. Ideia horrekin bururatu zitzaigun hori festival bat egite auzoan. Eta nola planifikatzen eta kudeatzen da jaialdiaren logistika, kokapenetik hasi segurtasuna eta partaidetzareino? Igual hasiko naiz partaidetzaretik, ze igual da gure festivalaren igual ezaugarri bereziena, ez? Gure elkartean gaude helduak, baina ere gaude aurrak, ez horregatik Sua dago ere hemen. Denok gera parte festivalarena, orduan bai kudeaketan, bai erabakiak hartzerako orduan, gaude aurrak eta helduak. Partaidetza ere, talde horretaz gain saiatzen gara auzo guztira eramaten, horregatik gure lan handi bat da eskolekin egiten ditugun prozesuak gero jaialdean ikusten diren instalazio horietara heldu arte. Eta orduan guretza da kasik
festivala baino garrantzitsuagoa da atzean dagoen prozesua eta aurretik egiten den prozesu hori. Gero kokapena hori beti txantrean egiten dugu auzoan, dena kalean egiten da. Orduan lehensuak esan duen bezala, banatzen dugu, guk deitzen diogun 3-4 unibertsotan festivala, ez? Dira kokapen ezberdinak, badugu adibidez hiri fantastikoa, dagola Harri Urdineta plazan, hor liburutegi ondoan, badugu feria fantastikoa Euskara plazan, badugu baso fantastikoa da basoa, badela munduko parkea eta hor beste instalazioak daude, eta gero baditugu ere 4 urte hauetan egindako mural batzuk, eta hori da ibilbide fantastikoa, orduan dena hori kalean burutzen da. Eta logistika bazten gara lanean festivala izan baino hilabete nahiko lehenago, badauka lanketa handia, bai partaidetza horiek sustatzeko, kudeaketa osoa egiteko, diru laguntzak eskatu, eta bar. Badakigu ospatzen den 4. aldia dela, eta nolako bilakaera izan du festival honek? Nik azpimarratuko nukena, beti bere oinarriak edo berdinak izan dira hasieratik, helburuak eta berdinak izan dira, baina ibilbide honetan ikuste dut batez ere garatu izan duguna da partaidetza. Lehendabiziko urtean dena ideia saldu behar zen, guk ere ari ginen hori eraikitzen, bai herriko auzoko elkarteetara, ikastetxeetara, eta orduan hori kostatu zuen, orain ja herriko eragileek auzoko eragileek ezagutzen dute oso ondo, eta nik uste dut bilakare garrantzitsuena edo lortu diren aurrera pausu garrantzitsuenak horretan izan dira, ez? Gure helburu bat ere bazen auzoko haurrek helduek baino hobe ezagutzea festival hori, eta hori lortu dugu eskoletan egiten diren prozesuekin, ez zua? Eta orduan ikuste horretan izan dela bilakarek garrantzitsuena. Gero ere handitzen joan da pixka bat, lehendabiziko urtean batez ere auzoko jendea etortzen zen festivalara, eta gero eta gehiago lortzen ari dugu pixka bat Iruña herrira zabaltzea, ez? Igual zentzu horretan aurten dugun berrikuntza, eta horretarako egin duguna da, mankomunitatearekin eta FCC-rekin elkarlanean, utzi digute bilabesa bat binilatzen, kanpotik, orduan da bilabesa fantastikoa bilakatu da, bada 21 ibilbidea egiten duena, eta bertan igotzen den jendea, badu aukera arratsaldeetan hitzeiztariak deitzen diren bi lagun igotzen dira, eta badu zure esperientzia berezi bat bilabesan, eta batzen pixka bat ere Iruña herrira zabaltzeko, eta jendeak erakartzeko gure festivalera. Zua, zure aldetik, jaialdiak nolabait aldatu du irakurketari edo ilustrazioari buruzko zeneukan ikuspegia? Egia esan, nik ikusten dut pixka bat bereziago irakurketa orain pentsatzen dudala, zeren literatura eta ilustrazio jaialdi honek ez du esaten ere literatura gehienea dela, baino ere sartzen du fantasia bezala literaturan gehiago. Nola inplikatzen da tokiko komunitatea jaialdian? Elkarlan asko ditugu, eta orduan igual garrantzitsuena da ikastetxeekin da. Parte hartzen dute festivalean, auzoko ikastetxe publiko guztiak, hasiko naiz, eta baten bat hasten badut zua laguntzen diazu. Bernard Etxepare, Doña Mayor, García Galdeano eta Arturo Campion. Ez, Arturo Campion. El Molino. Denak sartzen dira. Egiten duguna beraiekin, da ikastetxe bakoitzarekin prozesu ezberdina jorratzen dira, baina azpian dagoena beti da, normalean badoaz artista batzuk, izan daitezkela ilustratzaileak, adibidez Bernard Etxepareren kasuan bezala, edo aktoreak eta bar, eta bertan sortzen da sormen prozesuak egiten dira eskolan, eta gero horiek eramaten dira festivalera. Adibidez, igual, hobe ulertzeko, Etxeparen adibidez, gero murala ingo duten ilustratzaileak badoaz,
dinamika batzuk egiten dituzte ipuin baten inguruan, beti da Jani Rodariren ipuin baten inguruan, eta orduan hor egiten duten artistek da pixka bat aurren fantasia edo sormen gaitasun horretatik edan, eta gero hori islatzen da muralean. Edo adibidez, badugu Hiri Fantastikoan ere telefonokabina bat, telefonokabina horretan zenbakiak ematen diozunean, ipuin bat kontatzen ditzu. Ipuin horiek sortu dira ere eskoletan, Jani Rodarik ematen zituen teknika batzuekin ipuinak sortzeko. Orduan hori egiten dugu, sormen prozesuak hasten dira eskoletan eta gero islatzen dira festivalean. Hori alde batetik. Gero beste elkarlan oso garrantzitsu bat da liburutegia, eta bertan egiten dira adibidez tailerrak, baina han ere baditugu, badago erakusketa bat orain, erakusketa horretan pertsonai batzuk daude, hola tamaina handian, pertsonai horiek egin dituzte ilustratzaile profesional batzuk, baina pertsonai horien historioa edo deskribapena jorratu izan da García Galdeano eskolan. Eta hori ere dago lotuta beste jolas batoekin, gero basoan egiten dena. Orduan hori, gero ere jai batzordearekin parte hartzen du, lan egiten dugu, pixka saiatzen gera herriko auzoko eragile gehienak inplikatzen festivalean modu batean edo bestean. Zein dira horrelako jaialdi bat antolatzean aurre egin beharreko erronkarik garrantzitsuenak? Asko dira. Alde batetik azkenean gu elkarte bat gara, denok ditugu gure lanak edo ikasketak aparte, eta orduan lan ordu asko eskaintzen dizkiogu festivalari aurrera egiteko, gero finantziazioa beti da ere erronka bat, lortzea behar den dirua festivala aurrera eramateko, eta solako kontuak bat ez ere. Eta zure kasuan, zein da hori izan da zure erronkarik garrantzitsuena? Batez ere eskatzen dugu laguntza ere ikastetxetako umei eta orduan eskatzea parte hartzea nahi badute ere da pixka bat zaila. Eta ez badute nahi edorela ez etortzea baino bestela nahi badut ere esatea etortzea toki batera eta hor azaltzen dugu nola den eta pixka bat zaila azaltzea. Zuak esaten duen ferian, gunean, hor feriaren gauzari garrantzitsuena da helduek ez dugula parte hartzen. Hor daude 3 jolas eta 3 jolas horiek kudeatzen dira guztiz aurren partetik. Orduan, aurten ere egon den beste berrikuntza bat izan da, ikusten genuela urtez urte, bakarrik parte hartzera joeten ziren aurrak, gustatuko litzaiokela ere hor pixkat antolatzen egon, eta jolasak azaltzen, eta orduan aurten egin izan duguna da, beraien klaseetatik joan dira, laguntza eskatuz lan hori egiteko. Eta oso potzik gaude, 40 txikik apuntatu dira txandak egiteko. Orduan gune hori oso berezia da guretzat eta kutxuna horregatik, beraiek antolatzen dituztelako txandak, montatzen dituzte jolasak, dinamizatzen dituzte eta gero dena jasotzen dute berriro ere. Eta bukatzeko, aldago aldaketa edo berrikuntza espezifikorik hurrengo edizioetan sartzeko asmoa duzuenik? Datorren urteari begira. Aurten ikustu dut hori garrantzitsuena izan dela. Etorkizunari begira. Bai, aurten izan da garrantzitsuena ikustu dut hori, orain aipatu duguna, parte hartze hori pixkat antolatu dugula gehiago ferian parte hartze hori, aurren partetik, eta datorren urtea, guretzat 5. urtea izango da festivalarena, eta orduan, ari garaia bueltaka, beti erabiltzen dugu Jani Rodariren ipuin bat inspirazio bide festivalarako, badakigu ze ipuin izango den, baina oraindik ez dugu kontatuko, sorpresa izango da. Eta orduan nahi dugu, pixka jarraitu auzoa bere sentitzea festival hau, eta horri begira ditugu ideia berri batzuk, baina ez dugu nahi asko aurreratu. Espada ere eta sorpresa
mantentzeko, baina hildo horretatik joango da. Vale, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zorte handia izan zuen proiektuarekin. Eskerrik asko eta hori gonbidatzea, ez, jendea? Txantreara etortzea Brip-Brap jaialdira. Ondo izan. Vale, eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, asteazkena, hego-haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin, batez ere mendi gailurretan. Hego-haize honen eraginpean, Kantauri isurialdeko tenperatura maksimoek gora egingo dute eta giroak udazkeneko itxura hartuko du. Mediterraneo isurialdean tenperaturak berdintsu jarraituko du. Eguzkia, jaun eta jabe, noizbehinka goi-hodei batzuk agertuko diren arren, batez ere arratsaldetik aurrera. Ostegunean, mendebaldetik iritsiko den fronte ahul batekin zeroa lainotuta geldituko da. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira, baina apenas euririk egin gabe. Arratsaldean ostarte batzuk ireki daitezke. Haizeak hegotik joko du eta goizean goiz biziago ibiliko da, batez ere kostaldean eta mendi inguruetan, eta arratsaldean indarra galduko du. Hodeitzari eta hego-haizeari esker tenperatura minimoak igo egingo dira eta izotza Araba eta Nafarroako zoko batzuetara mugatuko da. Tenperatura maksimoetan berriz ez da aldaketa esanguratsurik espero. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Iker Marizkurrena dugu gurekin Berriozarko alkatea, PSN, PSOE eta Kontigo zurekin egindako akordioen inguruan hitz egingo diguna. Kaixo, zer moduz? Aupa, kaixo. Nola sortu zen PSN, PSOE eta Kontigo zurekin aurrekontu akordioak bilatzeko erabakia? Ez da zerbait berria, ez? Azken legealdietan eman den zerbait da. Azkenekoetan ere ez genuen gehiengo absolutorik, baina PSN eta lehen zen Podemos alderdiekin bat egin genuen akordio batzuetan. Eta horten beste lasaitasun batekin ekin diegu akordioei, ze horten daukagu gehiengo absolutoa, baina hasieratik esan genuen gure intentzioa harik eta aurrekontu pluralenak eta zabalenak onartzea izango zela eta hala egin genuen, eta egia esan nahiko errez iritsi ginen akordioetara, zentzuzko gauzak eskatu zituzten, zentzuzkoak eta guretzako oso aurrekontu onak zirenak haien ekarpenekin nik uste hobetu direla. Zeintzuk dira akordio horien funtsezko alderdiak eta zer nolako onura ekarri diote komunitateari? Esan dizudan bezala, nik uste gure aurrekontuek Berriozarko jende guztiari begiratzen dietela, ez? Eta, adibidez, PSNek egin dizkigun ekarpen gehienak edo asko, garrantzitsuenak, Mendialdea eskolan emango diren ekarpenak izango dira, azken urteotan hola egin dituzte eta hala jarraituko dugu, ez? Fase batzuk egiten ari da, adibidez, eskolako sabaian, eskolako patioan, eta, fase horiei jarraipen bat emango diogu, eta plazaren bat ere berrituko dugu, eta hor badaude zenbait akordio txiki, akordio handi baten barruan. Eta Kontigo zurekinekin, segurazki PSN-ekin baino harreman estuagoa daukagu, ideologia antzekoagoa, baina, adibidez, haiekin adostu duguna izan da, Berriozarko biztanleriak bere etxea berritu behar badu, diru laguntza horiek handitzea, eta gainera ematen zaien diru laguntza pixkat ere kantitatea handitzea. Orduan, azkenean herritarren onurako izango dira eta nik uste oso akordioak direla. Nola heldu nahi diezu Berriozarrek dituen erronka espezifikoei, zerbitzu publikoei, ingurumenari, berdintasunari eta akordioetan aipatutako beste alderdi batzuei dagokienez? Gu betidanik zerbitzu publikoak aipatzen ditugu eta gainera hemen oso presente ditugu, ze ditugu bi enpresa publiko, Euskal Landa eta Berrikilan,
eta geroz eta zerbitzu gehiago, hartzen dituzte haien baitan, adibidez azkeneko legealdian, azkeneko legealdian eta honen hasieran, gazteriarekin zerikusia zuen sekzio guztia Usalanda enpresak hartu du bere gain, eta gutxinaka goaz pausoak ematen dena publiko izateko eta dena enpresa publikoen baitan egoteko. Ez dira pauso errazak eta gero ditugu hor tekniko oso onak eta oso ideia onak dituztenak hau aurrera eraman ahal izateko, baina gure intentzioa beti izango da publiko izatea, zerbitzu publikoak eskaintzea, aukera berdinetan sinesten dugulako eta guretzako hori lortzeko zerbitzu publikoak dira ezinbestekoak. Erabakiak hartzeko orduan, ze ideia dituzu herritarren parte hartzea sustatzeko? Oso, gure herri programa bere baitan parte hartzailea da, Guk herri programa egiteko zenbait asanblada orokorre egin ditugu, baita herri asanbladak ere, eztabaida gune asko ireki ditugu, eta hala eta guztiz ere, orain beti gure ateak irekita daude, Gure programa ez da programa itxi bat, programa dinamiko bat da, beti aportazioak hartzen ditugu, aintzat hartzen ditugu, eta baliagarriak iruditzen bazaizkigu praktikan jartzen ditugu. Orduan, beti dago aukera bakoitzak bere pentsatzen duen esateko edo bere aportazioa egiteko, eta hala izan zen hasi aurretik eta hala izango da legealdi osoan. Nola egin dezakezu posible komunitatearekin komunikazio irekia eta gardena izatea? Azken finean egiten den guztia komunikatuz. Adibidez, gure apostuetako bat udalak duen komunikazio indartzea izango da. Oraindik pixkat ari gara ikusten beste herrietan nola egiten den eta ze ideia dauden, baina gure ideia da komunikatzea. Adibidez, herri programa egiterako orduan, asanblada ireki hortan eta galdetegi batzuetan aipatzen zen, gauza asko agian egiten direla eta gero herritarrei ez zitzaiela iristen. Orduan, gure helburuetako bat hori lortzea da. Azkenean guk egindako guztia herritarrei iristea eta jakitea haien dirua, eta gure denbora eta zertan inbertitzen dugun. Azkenean plaza berri bat egiten baduzu ikusi egiten da, baina beste gauza pila bat egiten ditugu egunero ikusten ez direnak eta gauza horiek komunikatu eta bisibilizatu egin behar dira. Eta horretarako komunikazio bat behar da, gardentasuna behar da eta hori da gure helburua. Eta buruan komunikabideren bat daukazu edo? Ez, hemen azkenean egiten dira konkursoak, lizitazioak eta guk hori ongi lantzeko edo hori egoki egiteko prestatu beharko duguna izango da irizpide batzuk, komunikazio horrek ze baldintza izan behar dituen, sare sozialak, ze irizpide bete beharko dituen eta horren arabera lizitatu egin beharko da, enpresak edo apuntatuko dira eta dena publiko izango da, orduan hori ez dugu izenik buruan. Nola banatuko dira proposatutako inbertsioak Mendialdea ikastetxean, igerilekuetan eta ahultasun egoeran dauden pertsonentzako laguntzetan? Igerilekoan adibidez oso inbertsio ikusiko den inbertsio bat egingo da. Orain komun prefabrikatu baten antzekoak daude eta gure helburua da komun duin batzuk egitea eta behin betikoak izatea. Mendialdea eskolan lehen aipatu izudan bezala gauza asko aldatuko dira, bai patioa margotuko da, eskolako sabaia ere zenbait fase egin dira eta hemendik aurrera fase gehiago egingo dira ere bai. Badira zenbait irakasleen komunak oraindik ere Mendialdea sortu zenetik aldatu ez direnak orain hasiko gara aldatzen, zenbait ikasgelako kristalak ere bai. Azkenean urte asko dituen eskola bat da eta gutxinaka inbertsioak egin behar dira, eta urtero beti dago inbertsioa egiteko aukera pila bat, baina azkenean ikusi behar da zer behar den orain, zer daukan garrantzia orain, eta nahiz eta gauza guzti garrantzia izan,
lehentasunak, ez? Eta PSN-ekin lehentasun horiek ikusi ditugu, baita ere Mendialdea ikastetxeko bi zuzendaritza taldeekin, eta azkenean aipatutako horiek egingo dira. Komunitatearen mesedetan zein da zure ikuspegia alderdi ezberdinen arteko lankidetza sustatzeko? Bueno, alderdi politikoak, ez? Ulertzen dut. Ni sartu bakarrik 6 hilabete da mazkit udalean, baina sartu nahi zenetik ikusten da batzuk lan egiteko handia dutela eta etengabe pasatzen direla gure bulegoetatik, ikusi da ere bai norekin iritsi garen akordioetara eta norekin ez garen iritsi. Azkenean, ulertzekoa da, ez? Ikusten da ideologia oso edo kontrako ideologia dituzten alderdiekin nahiz eta gero osoko bilkuretan gauza asko bai onartzen diren, aurrekontu batzuk egiteko oso irizpide ezberdinak ditugula, ez? Eta ezinezkoa izango dela haiekin hauek onartzea, aurrekontu hauek onartzea, baina bai lehen aipatu bezala guk alderdi guztiak entzun nahi ditugu, guk proposamen guztiak entzuten ditugu, aurtengo osoko bilkuran PPek eta UPNek ez dituzte proposamenik egin beste urteetan bezala, beraz, ezin izan ditugu entzun. Baina, esan dizudan bezala ere urtea oso luzea da, beti gaude prest mundu guztia entzuteko eta ez daukagu programa bai ditugu inbertsio finkoak eta gauza finkoak, baina egunerokotasunean ere sortzen direnak ere egingo ditugu, ez? Eta azkenean horiek egiteko modu ikonena herritarrak entzutea eta inguruko alderdiak entzutea da. Eta, ideologia ezberdinak izan arren ere, gauza batzuetan desadostasunak egongo dira, baina beste askotan adostasunak eta ikusten ari da, bai Berriozar mailan, bai Iruña mailan, bai estatu mailan, adostasun batzuetara iristea posible dela eta azkenean herri baten onurako beti adostasun hori bilatu behar dira. Eta bukatzeko eta etorkizunari begira, aldago zure Bukatzeko eta etorkizunari begira, aldago zure agintaldiaren ondorioz ikusi nahiko zenukeen hobekuntza espezifikorik? Bai badukagula gure herri programan proiektu izar bat, dela Gipuzkoako etorbidearen reurbanizazioa, adibidez horretarako eta beste zenbait proiektuetarako ari gara pixkat buruari bueltaka eta nola egingo dugun, ideia txapelketa bat egingo ditugun edo proiektu txapelketa bat, eta hori da gure proiektu izarra, bai izango dela ikusgarriena, segurazki, ze azkenean Berriozarren arteria nagusiena da, eta fase bat egin da, eta orain, azken finean, herria bitan banatzen duen zerbait da, eta guk lortu nahi duguna da, zatiketa hori kentzea, eta azkenean finean, garraioak ere gutxitzea. Orduan, hori izan daiteke bat, baina asko etortzen zaizkit burura, eta azkenean, geratzen, nik nahi dudana da, hemendik 3 urte eta erdira, jendea pozik egotea, jendeak bere buruari izatea entzun gaituzte, gure beharrak asetu dituzte, edo gutxienez intentzio horrekin egon dira lanean, eta jakin dezatela pertsona guztiek ere, haien proposamenak entzungo ditugula, eta haien gainean egongo direla, eta beti herriaren alde egingo dugula. Bale, mila esker eta zorte hon. Mila esker. Ondo izan. Agur. Mila esker beste saio batez gurekin egoteagatik, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.